Bihar otsailaren batean sartuko da indarrean Brexit delakoa eta Europar Batasunetik kanpo geratuko dira Ingalaterra, Gales, Eskozia eta Irlandako iparraldea. Egoera honek bete-betean bat egiten du Europako Parlamentuak Europako etorkizunaren inguruan martxan jarriko den konferentziarekin. Eta aurrekoan komentatu moduan, estaturik gabeko nazioen egoera kontuan hartu eta erabakitzeko eskubidea bere baitan hartu beharko luke gure ustez ezinbestean. Ildo horretan, Euskal Herria Bilduk lanean jarrituko du beren erabakiaren aurka Europar Batasuna utziko duten nazioen alde eta elkarlana sustatuko du herri moduan dituzten eskubideen defentsan. Parlamentuak aste honetan bozkatu du Erresuma Batua Europako Batasunetik aterako duen akordioa. Beste behin ere, Parlamentuak bere kezka agertu du herritarren eskubideen aferan eta herritar guztiek horren arteko eskubideak izan beharko lituzketela aldarrikatu du. Inolako mugarik gabe alde batera zein bestera mugitzeko eskubidea. Beraz horrela, Euskal Herria Bilduk egun Euskal Herrian bizi diren britainiarrekin zein bertan bizi diren Euskal Herritarrek orain arte dituzten eskubide berak izatea aldarrikatu nahi du. Norabide horretan, gure formazio politikotik lanean jarrituko dugu hemendik aurrera sinatuko diren aldebiko akordioek ahalik eta kalterik txikiena sor diezaieten Euskal Herritarrei eta eragileei, unibertsitatei, alor ezberdineko enpresa txiki eta ertainei eta eragile ekonomiko ezberdinei. Edonola ere, estatu propioa ez izateak aldebiko akordioetan gure eragiteko gaitasuna mugatzen du, hori horrela da, baina egoera honek beste behin estatua izatearen ezinbestekotasuna eta larritasuna azaleratzen du.